Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kultur arloa. Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun kulturaren aldizkaria. Uda azkenero Iruñera bertso aroa etorri ohi da, aurten ere hala gertatu da. Bertsolaritza, batipat bertso saioak, baina baita horren inguruko bestelako ikuspuntuak, eta adibidez aurtengo honek hitzaldi bat ere ekarri du. Bertsolaritza bai, baina bertsolaritzaz gainera edo bertsolaritza ere urtetako kulturgintzaren bilakaeraren barrenean begiratua. Jose Angel Irigaraik emaniko mintzaldia. Beraz, bertsolaritza eta bestelako arloak ere Jose Angelen begiradapean, eta tartean Jorge Oteiza. Oain 100 urte beteko lituzkena Baldin eta bizi balitz, edo Michel Labegeri ere agertuko zaigu. Esan bezala, egungo kulturarlo honetan Irigarai adituko dugu, urriaren 28an emaniko hitzaldiaren zati bat izanen da, erraldoien txokoan emanikotik. Gaur aditzera emanei dizueguna zati bada, eta urrengo astean jarraipena izatea nahiko genuke. Jorge Oteiza, bizi balitz, 100 urte beteak lituzke. Jose Angel Irigarai ez da haren hemendeurreneko ospakizun ofizialetan ibili. Ezagutza bazuen, eta baita haren eragin ere. Harekiko miresmen ere gehituko dugu Jose Angel Irigaraik duena. Beraz, bertsolaritza bai, baina Jorge Oteizaz, arte plastikoaz, eta Oteizaren begirada oro hartzaileaz eta aurrera zaleaz. Gero, kantagintzaren ildotik Michel Labegerik izandako garrantzia, kantugintzan estok 13 izanen zenaren abiatzeko garaietan. Kultur arloan Jose Angel Irigarai. Oso berezia zen, Nemesio Etxaniz urrolako izan behar, biztana. Eta baziren horrelako zea intento batzuk, gehiago ere badire, baina ez gara luzatuko, baina bada, gako den jauzi, beti bezala, jauzi kualitatibo bat. Eta jauzi kualitatibo hori nork eman zuen eta zertan datza. Neri urikoz Michel Labegeri. Baina zergatik? Zer askotan, hamizetan aipatzen da, baina ez gara konturatzen gauza batetaz. Anartean, kanpokoak, Benito ere ostebilen, Elvis Presley kantatzen, Mikel Laboa ere Atabalpaio Panki eta zea batzuk, gero kantazaren bat edo beste, azten ziren. Baina jauzi kualitatibo eman zuena Labegeri izan zen, eta ohartu beharra dugu gauza bat. Labegeri zen kanboarra, mirikoa, jaun mirikoa, alkatea, auzapeza zen, eta haren garaian ere iritsi zen, neoiz errepikatu ez den, hauteskundetan, neoiz errepikatu ez den portzentaia bat irabaztera, sekulakoa izan zen. Gero, zoritxarrez, gure politikoen ezintasunen saretan erori zen arraintxo bat bezala Parisera joan zen, eta gure izan zen handikoiti desastre bat. Eta nik uste sofritu zuen, bai batzuen gandik eta besten gandik. Batzuk bialtzen zuten arrazgaizki ornituta, egin ohi duten gizan, Madrilera edo Parisera, eta beste batzuk esperoan zeuden etortzen zelarik sekulako bronkak egurra ematera, eta gizona zegoen zorabiaturik, eta azkenean eroturik. Baina, garai hartan sekulako prestigioa zuen zen. Auzapeza, mirikua, gizon korbata egin egoten zen, oso dotorea zen, sendua, eta holako persona bat, kantatzen hasteko zeta bat, aski arraroa. Eta bigarrena, egin zuena, eta hori zen gakoa da, gitarra hartu, eta oso herri hontako tradizioa zateken, edo musikaldetik, gaialdetik, gaiari heltzeko maneraldetik, zen olako gaia tratatzen zituen, eta kantatzen hasi abots lodi batekin. Ematen zuen xanxonia bat, oso abots lodia, etzen kantaria bera, baina oso kantari gozoa, sinesgarri.
Oso sinesgarri zen. Eta berdin katatzen zuen, gauza nimino bat, gure katua, pitxitxi danen dailet, edo gure astua balaan, gauza aurkantak diruditenak, edo eta barne konflikto baten oihartzuna izan ziteken, bat kanta bat ere, edo mendekosteko zeak, edo gu gira Euskadiko gazteari berria, edo zer duk, nigarre zer duk, hain UNESCO aldun gudari, kanta batzuk ikaragarriak oso egoerari atxikiak eta egoerari erantzuten saiatzen zienak. Baina batez ere zen sinesgarri, eta batez ere erakusten zuen deus baino gehiago gauza bat. Hemen ere gure tradizioan oinarrituta tradizio musikala, harmonikoa, estiloa, egiteko modua, gitarra hartu letra aldetik, goxotasun aldetik edo kontzientzia aldetik, posible zela kanta bat sortzea. Anartean ematen zuen, edo itzulikatzen genuen, edo besten kantak, modan zeuden kantak, edo betik geunden horla, edo Bob Dylan zen, edo Elvis Presley zen, edo Beatles, edo ez dakizzer, edo Jean Ferrat, ez? Baina hori zen jauzi kolektibo bat. Horrek zabaldu zuen ate bat ikaragarria. Horri esker, horrek betikoa autokontzientzia ere berbalorizatzen du, sendotzen du, osatuago ateratzen zara, eta orduan posible da beste bide berri bat jorratzen hastea. Eta ez dokamairu hortan kokatu zen. Etzen posible lehenago zeurazki, naiz eta ernemuinak eta hor zeuden, baina horren ondotik beste bide bat hartzen hasi zen. Eta bera ere nik uste kontziente zela, artegintza, bere orokorrean. Naiz eta hizkuntzarekin hain lotura handia ez izan, zeharka bada ere bazuen. Artegintza aipatzerakoan arte ederrak, plastika, pintura eta bar, eta hor nola ez Jorge Oteiza. Aspaldi honetan denek ahotik darabiluna. Hitzetik hortzera darabilgun mendeurrena dela eta, zikloa direla eta, Oteiza gora, Oteiza bera, ez? Oteizarena, eta gainera bersolaritzan ereke zerikus handia du, oso garrantzizkoa izan zen. Bera beste mundu batetik ez duen, plastika mundutik, gainera Amerikatik bueltan, 40ko hamarkada bukaera alderat, ez? Eta basamurtu zen hartan bera plastikaldetik hasi zen Bilbon eta abar, baina laster gero, batez ere, Sao Paulokoa irabazi eta gero, 57an, beraz mundu mailako preziatuen den bienala zen, bienala arte garaikideari zegokionez, berak inork egin ez duen zerbait egin zuen, eta iritsi zen, aiatu zen gailurrera, irabazi zuen Sao Pauloko bienala, proposito experimental, eskultura eta bere kutsa metafizikaren eta bere teoria guztiarekin, eta segitu beharrean, hortik, segurazki merkatuan ukanen zuen artista unitzek nahi duten hori hartzuna, nahi baita gero saltzeko garaian, eta merkataritza mundu hortan, galerien mundu hortan, eta sartzeko aukera ezin hobia, paregabea zeukalarik, bat-batean erraten du, uzten du, ez du eskulturan janik iritsi da azken puntura, utzera, beraz, asmatu du eta igerri dio eskulturari zer den eta zertan datzan zitelgintza, eta dedikatzen da sozietate mailan, kultur mailan eragile izatera, agitador sozial erabat. Eta Jorge Oteiza besteak beste, garai horietan dedikatzen da, hain zuzen, gizartean berak zituen ideiak eta berak zituen ikusmoldeak sozializatzeko asmotan buru belarri ekitera, hoien alde zeozer egitera. Eta, ikuste oso persona berezia berbada izan ditugun berezinetakoa, genialidade aldetik, eta artista holistiko zen aldetik, ikusten zituenak, beste begi batez, ikusten zuen. Horretzen naiz, pastoralari buruz, eta orduan, orain ere, baina artean gehiago, jendeak pastorala ikusten zituenean gauza polit bat, eder bat, ikusgarria, folklorikoa, gure herriaren berezitasun horietako bat, tipikoa, beste bat, eta baina berak segituan hor ikusten zituen Antonin Artaud eta Bertolt Brecht eta horiek ezabilkiten distantzia eta antzerki ez antzerkiarena, antzerkia jolastu antzerkian, baina antzerkia egin gabe, gehiegi, eta beste begi batez ikusten zuen, eta ikusten zion, anartean neork ikusten ez zuen zerbait, eta zen pastoralen modernotasuna. Eta harrituta egon den. Eta bertsolaritzarekin berdin.
Bertsolaritza, bakizu gainera, segurazki batzuk beste baino gehiago baina irakurri duzu, desenti iskiriatu zuen, idatzi zuen bertsolariei buruz eta bertsolaritzari buruz, eta berak miristen zuen hori, bere esaldiak dizu, ibaia bezala nola mintzatzen den, nola datorren bertsoa, etengabe eta igabe, eta hor badago alako etengabeko jario bat, ez? Eta hitzak nola datu zen, eta gainera bertsolaria nola egoten den hutsean, harentzat izigarri importanta zen hutsean, isiltasunean, egosten, gero bota behar zuena. Eta orduan, jarrera hori eta gero hitzari zegokionez eta bertsoa lotzeko manera hori ere, berak oso garaikidetzat jotzen zuen. Hain zuzen ere, ikusten zuelako ambivalentzian, paradoxan, eta gainera nik erranen nuke arrazional eta irrazionalen arteko mugan dagoen kulturera eta jarduera delakotz. Alde batetik, nik uste dut hori munta handikoa dela, garrantzizkoa dela. Alde batetik, noski arrazionala dela hitza den ber. Hitza erabiltzen baldin bada, hitza galbaetik, garunetik, eta pentsatu behar da, biltegi hortan dago, eta hitza eta esaldiak, bertsoak eta bertso osoa lotzeko tenorean, bistan da, behar duzu pentsatu. Hori da, ariketa razional bat. Baina ere berian ere badu hitzak hizkuntzaren orgiarekin zerikusia duen zerbait. Ondarrean, hitzak etortzen dire egiten du hizkuntza goratu eta hizkuntza handi bilakatzen du bertsolariak. Oharturik edo oharkabean, biltegi ikaragarri bat iraganarekin, orainarekin eta geroarekin ere zerikusia duen biltegi handi batean bazkatzen da, eta bat-batean horrekin osatzen du zerbait eta botatzen du. Bistan da, zenbaten ez eta presiopean jarri bertsolaria, txapelketa direla, edo arauak direla, legeak direla, hau dela, ura dela, han baten ez eta gutiago da orgiastikoagoa, eta hitzaren jolas hortan. Beraz, txapelketa baten errate bat eta hor dago arrisku bat. Txapelketan, nahita ez, txapelketaren modukoa denez, arauak, legeak, gainera tensio hortan, presiope hortan, berso bat ondu beharra, horrez duzu aukera handirik eta jokoetan eta jolasetan hasteko behar duzu zinez, emandako gaiari lotu eta gaiari arraposto propio bat eman, ongi eraiki eta ongi ondu bersoa eta bat. Baina berez, bersogintza, bada, Oteizak zion bezala, eta pasatu dire 50 urte hori aipatu zuenetik, bada hortarik, eta ni konbentzituta nago, eta ez bakarrik konbentzituta uste dut, bersogintzak eta bersolaritzak, beraz, bersogintza, mota hori zaindu beharko lukela. Behin baino hoetan aipatu zean dut, nik uste dut orgiastiko, nolazbait deitzeko, orgiastiko lirateken edo dirateken ez dakit, jardunaldi baino saioak, antolatu beharko liratekela, bistan da, noiz, nun, nola, testuinguru berezi batean, prestamen berezi batean, Grezia klasikoan LSD hartzen zutenean, lisergiko azidoa egiten zuten moduan, ez zuen edo zeinek hartzen, edo zein mementutan, edo zein okasiotan, iniziatuak, mementu batean, helburu baten xerkan, zerbaitengatik, eta beraz, bada prestamen bat. Baina prestamen hori, kasu honetan izan litzateke, hain basa, hain orgiasteko izan litzateke, nun ez da posible eta ez da komeni edo zein kondiziotan sartzea. Baina batzuk, bersolariak, sartzea hortan, noizik eta behin dutxan sartzea bezala izanen litzateke neriduriko, pixka bat, oxigeno baino bat, ez galtzeko perspektiba hori. Ez galtzeko bersogintza ez dela bakarrik oso arautua, oso legepekoa, oso presiopean, oso memento berezietan, oso nor gehiagokan egiten den zerbait. Zorionez, urtean zehar, badire hainbat, berso afari, berso bazkari, berso saio, librean, eta bat, hortarik eta mundu hortatik hurbilago daudenak. Baina nago bizigaren munduan, hain zuzen ere, indarrean dagoena eta indarrean egonen dena, gehiago denez, hau itxura, azala, saltzea, eta nire beldurra, uste dut ez dela bakarrik neria, hori da, ez gaitezen hortan eror, eta hori ongi baldin bada ordena beharrezkoa delakoz, eta hori ere beharrezkoa da, lehia ona delako, lehia
lehiakor gara, gizakiak, izaki guztiak bezala, baina lehiakortasun hori tamainan mantendu behar dela, eta batez ere batzutan halako terapia moduko saio batzuk beharko lirateke. Orduan, itzuli sortara, nik uste dut, Oteizak begia jarri zuen hor, arrasongi, ikusiz, hor mugan dagola, eta bertsolarien estiloa gainera dagola oso modernoa den, gaina oso bat-batekotasun hori, bat-batekotasun hortan, ataratzen dena, eta jarioa, eta hitzen orgia hortan, eta hori oso modernoa dela. Hain zuzen ere, Aranon, lehen zarra ginen, gero ez da modernoa ere, Oteizak erraten zuen gure modernoa ginela, behar bada modernoenak, Europako modernoenak, pastorala zirela, bersolaria zirela, udela, zela. Eta artegintzan zerranik ez, bera zen, abangarrian zegoena, eta hala ere, horrek ez zuen baztertzen Oteiza, eta tradiziotik eta aldendu zedin. Oteiza beti zegoen tradizioari begira, herri hontan zertatzen zen, beraz, rara abiz, segure herrian beti gertatzen da, oso moderno, ustez, moderno direnak eta tradizioa mespretxatzen dute, baztertzen dute, ustez eta hori gaitituta dagoen, eta konturatu gabe, askotan hori, berak dioen baino asko zen modernoago dela. Oteiza, bai, konturatzen zen eta inoiz ez zuen hori utzi. Baina, erraten zuen eta predikatu zuen eta iskiriatu ere bai, eta modernotasuna eta estilo hori, bersolarien estiloa eta kantagintzan eta artegintzan eta, baina nik erran nuke postmoderno ere badela. Ez dakit postmoderno arrasongi zer den, zegoenik ere definitu gabe dago, zehazteke dago, eta postmoderno badirudiela dena ideologiak eta gauza guztiak efimerotasuna gainditzen dela eta bat-batean egiten diren gauzak eta sorkuntzan eta gauzak ez direla sobera ideologizatu behar, eta ezak zer, Aranon, bersogintza, ziaro postmodernoa den, ere bai. Baina nik erran nuke ez baldin baditu bere dituen baloreak, eta baditu, eta zorionez nik uste ongi sustraituta, errotuta daudela, postmoderno ere bada, eta gainera postmodernitate delako horrek behar lituzken baloreen elikatze baten aldeko jarduera. Ez dakit badela, ez? Nik uste dut hor, balio handikoa goza daudela, eta bersolaritzak, ez dakit zergatik, hori azertu beharko izateke zergatik konkretuki, baina asmatu du, 60 eta 70 markadatik onat, sustraiei lotuta egotea, sustraiak jakitea, baina ez iragankerian gelditzeko, baizik eta iragana ezautzeko benetan orainean ongi plantatzeko eta gauzak behar bezala egin ahal izateko. Beraz, horrek autobalorazio bat, sendotze bat, osatze bat ikaragarria ekarri zuen, eta nik uste horren frutua dela gaur eguneko bersolaritza, deus baldin bada gure herrian benetan sustraitu eta eraberen irikia, komplejori gabe munduko auzkotasunarekin sarean harremanetan sartzeko modukoa, bersolaritza dela. Bersolaritza dela gainera, duintasun osoarekin, eta orain arte behintzat ez du galdu hori. Hor badire beste gauza batzuk, behar bada aztertu beharko liatekena lehiari dagozkionak, eta oso interesgarria, baina nik uste oraindik ere, eta orain arte behintzat bedere, mantentzen dela tamainan, eta horrek ematen diola hain zuzen ere autoritate bat, eta ematen diola bizi estrategia maila. Beste inon ikusten dezuguna. Paraleloki kantagintzarena, eta nik bizitua hurbilagotik nolazbait errateko, kantagintzan ere gauza nabarmena da, aurrekari batzu baziren, orduan zer egiten zen, koruak, zortzikoteak, otxoteak ziren toki guztietan, eta kantari batzuk erdi operistikoak, erdi tenor gisa kantatzen zutenak, maitetxu eta holako gauza batzuk, baina naiz eta basamortu aldera hortatikan gaurkotasunari zetxakionez basamortu xamarra izan eta oso atzeratuta egon, hasten ziren gauza batzuk, hor zeuden soroak eta hasten ziren kanpoko kanta batzuk euskeratzen eta gero bertako batzuk ere gitarrarekin eta beste modu batez eta kantatzen, hasten zen Nemesio Etxanizen apez bat, batzu zautzen duzue, edo entzun duzue, apez oso berezia zen, apez
Eta era berean etortzen zen kontzertotara, txatxatxa, rumba, bolerok eta itzen zituen, eta letra moldatzen zituen, garaiko ritmoetan kantatu behar zirelako, eta haren idurikoz, espazen egiten, alferrik zela, jende guzia, diskoteketara, eta rumba, eta txatxatxa, eta horietara, zoaiela eskapo, eta guk euskaraz ez genuen ematen, alferrik zela, ez? Eta orduan egin zituen hainbat letra, eta gainera adoretsu etortzen zen kontzertutara, eta antzen lehenengo lerroan lebisikoa, eta... Jose Angel Irigaray aditu dugu, egungo kultur arlo honetan, Jorge Oteiza, eta arte plastikoak bai, baina hori baino gehiago, eta Michel Abegeri eta kantagintzan, euskal kantagintzan izandako eragina. Bada gehiago, baina beste une baterako gelituko da, geure hurrengo kultur aldizkarirako, kultur arlorako. Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugu hemen Euskal Herria irratian kultur arloa. Eusko ikaskuntzaren berri izateko haren helbide elektronikora euskoikaskuntza.org edo haren astekari elektronikoa bisitatu Euskonews. Edo hemen Iruñan Eusko ikaskuntzaren egoitza Gaztelu plazaren 43 bisean topatuko duzue. Eusko ikaskuntza, jakitez.